Kaixo, bideo honetan ikastaro hasieran egin nuen teknologia digitalen bildumaren errepaso bat egingo dut. Bai. Horretarako, ministerioak, Espainiako ministerioak argitaratu duen analisi baten dokumentua erabiliko dut, bai, 627 aplikazio edo plataforma edo baliabide digital analizatzen ditu eta pixka bat datuen babesaren inguruan eta irakasleen aldetikan ikasleak babesteko plataforma hauek duten seguridadea edo plataforma horien arriskua pixka bat baloratzen dute eta sailkatzen dituzte 3 koloretan. Berdea egokiak diren aplikazioak, horian hainbat jarraibide edo gomendio rekin erabili daitezkenak eta gorrian guztiz erabilera kalarezia edo ez egokia izango litzatekenak, bai. Orduan, pixka bat nik bilduma hau sortu nuenean, kontutan eduki nituen gaur egun erabiltzen dituen aplikazioak, baina baita ere jarri nituen erabili izan ditudanak, ez aurretik edo garai batean erabiltzen dituenak. Orduan, hauek hartu ditut eta pixka bat analizatu dut ze klasifikazio zuten. Adibidez, konpromiso profesionalerako, gaur egun, orain arte Gmaileko kontua nukan ikastetxe batean egon, gaur egun Karbonio erabiltzen dugu, gero Odeia, lehen Drive erabiltzen nuen orain Nextcloudeko Odei software libreko Odeia edo erabiltzen dugu. Gero, ikaslei ez diete ematen, baina irakasle taldea edo lankideekin erabiltzen dut WhatsAppa, mezu azkarrak edo bidaltzeko gure artean. Eta gero, bideo deiak gaur egun azken aldian ez ditut asko egiten, baina batez ere pandemia garaian eta horrela, Meet erabiltzen genuen, gaur egun egia da ez dutela aspaldian bideo dei bat egin, baina bestela Zoom erabiliko nuke. Orduan, pixka bat erramienta ikasleekin eta eduki digitalak eta sortzeko erramientain dagokionez, ez? Officea erabiltzen den, Microsofteko Officea, irakasle.eus kontuarekin lortutako Officearekin. Gero, materialak sortzeko ere Canva-taien erabiltzen ditut. Egia da, nik materialak sortzen ditu dela eta hortarako irakasle kontuarekin nire kontua irikia daukat. Eta, materialak sortzen ditu danean, PDF formatuan edo irudi formatuan deskargatu eta horiek zabaltzen ditut. Beti ere ez diete ikaslei eskatzen beraiek erregistratzeko edo horrela. Nire gomendioa beraiek erregistratu nahi baldin badute, ikastetxeko kontuarekin korreo bat erabiltzeko, sortzeko, eta, nolabait beraien datuak izena eta alden neurrian pseudonimizatzea edo izkutatzea izango litzateke, bai. Gero, KineMaster ez dut esan, baina bi hauek kolore horian klasifikatzen ditu sailkapen honek. Gero, bideoak egiteko erabili izan dut, aspaldian ez dut erabili KineMaster aplikazioa, bideoak editatzeko eta horrela. Hau ez dut aurkitu klasifikazioan, baina ikusi dut adibidez OBS Studio aplikazioa kolore berdea zeukala eta gainera lankidek eta gomendatu izan diate doakoa dalako eta oso erresa omen da erabiltzeko, beraz aurrerantzean pixka bat esku hartu nahi dut programa horrekin eta gehituko nuke hemen, bai. Gero, Clipchampa erabiltzen dut, gaur egun bideoak editatzeko eta Clipchampa erabiltzen dut, honek kolore horia du, nik erregistroan ere kontuarekin egin dut, ohartarazpenak eta irakurrita, eta ikaslei ez diet eskatzen, baizik eta nik, bideoak sortu eta gero deskargatzen ditut eta bideoiek zabaltzen dizkit. Oso da ikaslei ez diet eskatzen kontu bat irikitzeko edo dena delakoa. Gero, irakaskuntza eta ikaskuntzarako ikastetxeko modela erabiltzen dut, garai batean Google
Classroom edo erabiltzen nuen, baina gaur egun Moodlea, Odeia, eta gero pixka bat lanak planifikatzeko eta Trello erabili izan dut. Egia da aspaldian ez dutela erabili eta ikusi sailkapen horia daukala, bai, ikasleen erregistroan eta kontu eduki behar dela, eta bueno, ohartarazpenak eta berriro erabiliko banu, ohartarazpenak eta gomendioak ondo irakurri beharko nituzke bai nik, irakasle bezala, eta bai ikasleak erregistratzerakoan. Beraz, ez dut uste aurrerantzean ere hori erabiliko duda. Gero, ebaluaziorako eta feedbackerako, Kajuta eta Mentimeterra erabili izan ditut, hauek ere horia daukate, klasifikazioa ikasleak, nik egiten dutena da ikasleak ez erregistratu baizik eta kodigo batekin beraiei modu anonimoan sartzeko aukera eman, bai, kodigo zenbaki batekin, galdetegira sartzen dira edo jokora sartzen dira. Gero, Google formularioak ere erabili izan ditut aurreko ikastetxean, baina nola, ez dugun Driveko programekin lan egiten, azken aldean ez ditut erabiltzen eta erabiltzen dutena Moodleko galdetegiak. Gero, YouTubea, ere kolore horia dauka, ohartarazpenak, nik erabilitzen dut alduntzeko azpitituluak eta jartzeko, nik nire kanaleko edo ikustea gomendatzen dieten bideoko linka bidaltzen diet, eta eskuragarri jartzen diet, eta beraiek ikusten dut ez diet eskatzen erregistratzeko ikasleei, eta azkenean ikasleen gaitasun digitalak ez, azkenean beste ataletako multzokatze bat bezala da, ez dago zer berririk, bai. Orduan, pixka bat errebisio honen ondoren, nire bilduma digitala honela geldituko litzateke, bai. Konpromiso profesionaleko posta korre elektronikoa, Nextcloud Odeia, WhatsApp lankidentzako soilik, bai, eta Zoom bideo deiak egiteko. Gero, eduki digitalak sortzeko, Canva eta Genialia beti ere ikasleen erregistratu behar badute, gomendioak eta jarrai bideak ondo irakurtzeko eskatu, kolore horia dutelako, bai, gero, OBS Studio gomendatuko nieke bideoak editatzeko, baina nik Clipchamp ere erabiltzen jarraituko nuke, hemen irisgarritasuna bermatzean ere azpitituluak eta sartzeko oso aukera ona delako. Bai. Orduan, irakaskuntzarako Trello kendu dut eta Moodlea eta Ikasodia Nextcloud antziko nuke. Ebaluazio eta feedbackerako Google formularioak kendu ditut, eta Kajuta eta Mentimeterra kolore horian daudenak jarraituko nuke ikasleei modu anonimoan kode batekin sartzeko aukera dutela erabilera hori egiten, Moodlea erabiltzen jarraituko nuke. Gero, ikasleak alduntzeko YouTubeko azpitituluak eta Clipchampek ere bideoetan azpitituluak jartzeko aukera ematen duelako. Eta, ikasleen gaitasunerako aldatzen dutena da, leheno Clipchampa edo bideo ediziorako erabili beharrean, OBS Studio hau, kolore berdekoa delako, eta gainontzean, hemen sartuko nuke ere azkenean beraiek ere mentalizatzeko lanaren jabetza hori ez, besteko Creative Commons eta lizentziak nola funtzionatzen duten, eta hoxe izango litzateke nire teknologia bilduma egokitua. Bideo honekin espero gustatu izana dena, eta urren arte.